hori. Gure diskurtsoaren hasieran azalpen batzuk genituen emateko, eta jadanik alderdi sozialistak eman ditu, horregaitik ez gara errepikatuko, baina ja agerian gelditu da gaur egungo eztabaidaren nondik norakoak zeintzuk izan beharko luketen eta alderantziz azkenean zertan gelditu garen. Bai aprobetxatu nahiko nuke, bide batez, eskuartean darabilgun proposamena kritikatzeko eta sakonki kritikatu beharrekoa delako eta aukera behintzat gaur ere badugulako, naiz eta berriz ere eztabaida hurrengoan eman beharko dugun. Gure ustez, eta hau gainera uste dugu ukaezina dela, bi helburu nagusi ditu Alderdi Popularrak guzti honekin. Alde batetik, botere instituzionalaren zentralizazioa eta beste alde batetik, sektore estrategikoaren privatizazioari ateak irekitzea. Baina bi helburu hauek nagusiak izanik ere badaude tarteko beste helburu batzuk aldez aurretik komentatu dira eta beste horren beste ez. Adibidez, udalek eta oro har toki erakundeek zerbitzuak osagarritzeko zuten ahalmena, 28. artikuluak ematen zien ahalmen hori, desagertu egingo da, edo horrela nahi duzue behintzat. Mankomunitateek lege hau aurkeztu eta 3 hilabetetara kontuak aurkeztu beharko dituzte. Eta kontu horrek aurkezten ez baldin badira, disolbatu egingo dituzue. Toki entitateek orain arte izan duten autonomia guzti hori, zuen erruz galdu egingo da. Eta egitura instituzional eta entramatu instituzional guzti horretan azpiko maila batera, azken maila batera pasatu nahi izango duzue. 5.000 biztanlerik gabeko toki erakunde eta udaletan, aurrekontuaren egonkortasunaren legea onartzen ez baldin bada, interbenitu egingo dituzue. Horre egongo da absortzio prozesu bat, lurralde berdinek ondoko udalerri baten kokatuko dira, eta absortzio prozesu hori noski Madrildik gidatu egingo da. Aholkulari eta laguntzaile gisa kontratazioak egiteko, ebentual moduan, kriston pila bat mugatuko da zuek horrela nahi duzuelako. Eta adibidez, 5.000 biztanletik berako udalerrietan ez da posible ere izango. Gauza bera, dedikazio esklusiboa duten hautetziekin. Eta gainera, 1.000 biztanletik berako herriek ez dute horretarako ez aukerarik izango. Zuek nahi duzuena da herrietako kudeaketa zaildu. Bikoiztasunaren aitzakipean ere, edo ustezko bikoiztasun baten aitzakipean, hainbat eskumen desagertarazi nahi dituzue, eta desagertarazten ez dituzuenak mugatzen dituzue. El objetivo del Partido Popular es muy claro, es abrir las puertas a las privatizaciones, una vez más. ¿Y cómo? Y recortando cada vez más la administración local y todo el ámbito público. Udal eta gaineko toki entitate guztiak orokorrean gainera interbenituta geldituko dira. Estatuaren begiradapean eta esku pribatuen mesedetan, nola ez. Zuek Madrildik zehazten dituzuen baldintzak, baldintza ekonomikoak, baldintza finantziarioak eta esango dugu baldintza politikoak betetzen ez baldin badira, diputazioen eta erkidegoen esku gelditu ahal izango dira. Mendeetan zehar entitateak izan diren eta kontseju eta nolabaiteko elkarteak izan diren errealitate horrek desagertu nahi dituzue baita ere. Udal eta toki entitateek beren plangintza finantzieroa martxan den bitartean ez dute inongo aukerarik izango, ez patzuergo, ez elkarte, ez fundazio edo tantzekoetan parte hartzeko eta antolaketetan parte hartzeko. Ez da kapital zabalkunderik martxan jartzeko ere. Además, reforzáis la figura de la intervención, una intervención que, como no, también se dará desde Madrid. Errentagarritasun ekonomikoari eta inbertsioaren berreskurapenaren aitzakiarekin, zuek lehentasun batzuk markatuko dituzue eta ez besteak. Eta zerbitzuen presio eta zerbitzuen kalitatea aitzakitzat erabiliko duzue, diputazioek eta erkidegoek eskuak sartu ahal izateko. Esta ley deja totalmente limitada la capacidad de las administraciones locales para poder asociarse, para poder unirse entre sí con objetivos comunes y para poder ofrecer servicios comunes.
tales como mankomunitateak, patzuergoak, kuadrillak eta abar, hoien etorkizuna deuseztu nahi duzue. Eta noski gaur egungo udalgintza ereduarekin bukatu nahi duzue erabat, eta instituzioak herritarrengandik oraindik gehiago aldendu nahi dituzue. Beraz, ez gaitzazue engainatu, zuen proposamenak ez du balio inoren egoera hobera egiteko. Alderantziz, toki entitate eta udal asko oraindik txarragora joko dute, eta gainera egoera oker atzera ezinak izango dituzte zuen erruz. Arrisku hori denok ikusten dugu, eta zuek ere. Non gelditzen da zuentzako, galdetu nahi dizuegu, non gelditzen da zuentzako orain arte toki erakundek eta udalek egin izan duten lan guztia. Ez diozue bat ere errespeturik guzti horri. Hasta ahora han sido quienes han permitido prestar servicios esenciales y descentralizados, siempre con proximidad para la ciudadanía. Horregaitik beste behin ere, oraingoan ere, gaur inposaketak alde batera usteko eskatu behar dizuegu. Inposaketak alde batera utzi. Alderdi sozialistak ere gonbidapen berdina egin dizue. Deberíais negociar con todos los partidos y con todos los agentes que trabajan alrededor de las administraciones locales para abordar este tema, pero siempre garantizando la autonomía local y los derechos sociales de los ciudadanos y las ciudadanas. Sabéis que habría que hacerlo así, pero nos importa lo más mínimo. Eta ez gu badakigu lege hau ere ez dela isolaturik datorren ezer. Ez da isolaturik datorren gauza bat edo fenomeno bat. Badu bere logikatzetik. Eta honek badu kabida Europak Espainiar Estatuari egindako aginduetan. Eta agindu hoien barruan administrazioa murrizteko aginduare bazegoen. Eta hau bide horretik doa. Udalen aurkako erasoa etengabekoa da. Lehenik aurrekontuaren egonkortasunaren legea onartu zenuten, orain hau eta aurrengoa udalen finantziaziorako legea izango da. Gure esku dagoen guztia egingo dugu hau horrela gerta ez dadin. Adostasun batera heldu gara PP ez den beste alderdi guztiak, ni Bilduren izenean bakarrik mintzatu naiteke, baina Bildutik esango dut, toki administrazioaren baitan lanean ari diren Bizkaiko udal, Bizkaiko erakunde, Bizkaiko agente eta alderdi politiko guztiekin bat egingo dugula, urrats bateratuak emango ditugula, guzti hau hemen Euskal Herrian eman ez dadin. Eskerrik asko.